ZMG haizea garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat da kontsumo kontziente eta arduratsuari buruz lan egiten dugu tematika desberdinetan, ez? Adibidez egiten dugu lan bidezko merkataritza sustatzeko, baita elikadura subiranotasuna bebai, da gero ere finantza etikoaren arloa bebai sustatzen dugu, da beti egiten duguna da honen inguruan, da tematika guztietan egiten duguna da informazioa bilatu, ikerketaren bitartez edo daukagun informazioari txostenaketa egiteko, da gero salaketak egiteko horren inguruan. Adibidez, hasi ginen ikerketak egiten ikusteko zer gertatzen zen gure diruarekin, ez? Finantza etikoak bebai hasi zirenean nahi zuten eskubide sozialak eta ingurumenarekoak babestuta egotea, da hasi zirenean aurrezki kutxek bebai honelako misioarekin hasi ziren, baina ikusten ari gara misio hortikan aldendu egin direla. Banka Limpia sortu genuen, da hor BBVA, Banco Santander, bankiak ikertu genituen, haien inbertsioak ikusteko, ez? Da hori atara egin genuenean ikusi genuen, haien eskuak bebai zikinduta daudela, ez? KAF adibidez naiz eta trenbideak eta egin badauka bebai bere finantzazioa eta armekin, ez? Egiten dute bebai haien inbertsioak Repsol edo Petronor edo onelako enpresakin, da hauek dira Latinoamerikan adibidez ingurumenari begira edo pertsonen eskubideak begira, nola komunitate indigenak bere lekuetatik, bere etxetatik kanpo ematen dituztela onelako presak egiteko, ez? Da presa horiek egiten dira aurrezki kutxen diruagatik, orduan onelako ikerketak egiten dira bebai informazio hori plazaratzeko normalean ez daukagulako, ez? Bai Fiare, bai Triodos Bank, bai COP57 da ohiko kredit badira beste alternatiba batzuk finantza etikoetan, eta horiek esandako gardentasun hori bermatzen dutela proiektu guztiak eskubide sozialak eta ingurumenarekoak bermatzen dituztelako. Hemen badaukagu lelo bat nahiko orokorra esaten duela egin bidea mundu alda dezagun, ez? Da horrekin esan nahi dugun azkenean da beti zure egunerokotasun horretan, zure kontsumoaren arlo guztiotan kontziente eta arduratsu bihurtzen baldin bazara, beste mundu bat lortu alduzula. Normalean sentsibilizazio gauzak egiten ditugunean edo txarlak ematen ditugunean, edo delako gauzak esaten ditugunean jendeari, normalean jendeak apur bat txarto sentitzen da, ikusten duelako zelan egiten dituen gauza guztiak, ze ondorio larriak dituen, da nola, igual ez duela inoiz pentsatu, egiten duten gauza guztiak horrela izatea, ez? Daukagu ja ohitura, telebistan dana ikustea eta dana erreza, da ez dugu ikusten zer dagoen horren atzetik, ez? Orduan, gure ideia da beti, eta horregatik egiten dugu inbeste informazio bilketa eta ikerketak eta jendeari esateko, gehiago ez kezkatzea, baina egia da gure esku dagoela gauzak aldatzea. Gure mundua, guk ezagutzen dugun mundu hori, guk bakarrik egiten dugu. Egia da orain, krisialdiarekin eta jendeak hasten dala, igual, ematen garrantzi handiagoa kontsumoari, bere atzetik dagoen horri, da finantzetikoan asko nabaritu eginda jendeak hasi dela bankuei errua botatzen, ez? Krisia bankuak egin dutela eta horregatik ez dut nahi haiekin ezeruki, baina gero bebai, guk egiten dugunean bebai gure erosketak eta hemengo gauzak erosten baldin badugu edo denda txikiak sustatzen baldin baditugu bebai, gauzak aldatu ditzakegu, ez? Orduan jendeak egia da orain badaukala aukera, ez oso txarto sentitzeko baizik eta guztiz kontrakoa, ez? Ikusi aldu bere gauzetan, bere ohiturak aldatu ditzakela eta hasi gauzak aldatzen, da posiblea dela guk bebai ikusten dugula, gero ondorio onak daudela, eta guk hasten bagara honelako gauzak egiten, posiblea dela aldatzea.